eta eskerrik asko gaurkoan ikasketarako eta hausnarketarako espazio hau gurekin partekatzeagatik. Dakizuenez, Topaldia Euskara Elkarte eta Euskalgintzan dihardugu norbanako zein eragileentzako interesekoak diren gaiak lantzeko jardunaldia dugu. 20tik gora edizio ospatu ditugu jada, eta gu, gizarte mugimendu garen heinean, gizarteak aldatzen jarraitu bitartean, gai berriak lantzeko gogoz izango gaituzue. Beti ere, errealitatearen ikuspegi anitzak, ikasketa berriak eta esperientzia baliagarriak eskaini eta partekatzeko asmoz. Batera jauzi Euskaltzalen topagunearen 3. kongresuaren osteko topaldia dugu gaur. Eta orduan adostutako 5 lan ardatzekin zerikusia duten 2 gai landuko ditugu goizean zehar. Aktibismoak eta komunitateak. Aktibismoak eta komunitateak, bai, pluralean. Aktivistak eta komunitateak ere pluralak direlako. Eta aniztasun hori geure egin nahi dugulako. Lehenik eta behin, aktivismoari buruz jardungo gara. Eta horretarako, Plataforma per la Llenguako lagunez gain, bertako Euskalgintzako ordezkarien hitzartzeak ere izango ditugu. Gerorako utziko dugu komunitategintza, eta bera ulertzen laguntzeko topaguneko kideak izango ditugu gurekin. Baita komunitategintzan jardun duten lagunak ere. Baina, egitarauarekin hasi aurretik, Topaldia posible egiten duten laguntzaileen eta topaguneko presidentearen hitzak entzungo ditugu lehendabizi. Mila esker, Miren Dobaran, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburu ordea, Isak Amezaga, Bizkaiko Foru Aldundiko Euskara zuzendari nagusia, eta Irati Itiar Euskaltzalen topaguneko lehendakaria. Zuena iza. Egunon guztioi, eskerrik asko, gonbidatzearren, esan pozgarria da gaur ezta. Hemen Ermon ikustea txiki geratu dela, aretoa urrengoan handiagoa beharko da. Eta, basmatu guztuan, ez da, eta elgarren topaldi honetan gaiekin, aktivismoak, komunitateak, eta gaur ikusiko dugu, ez da, zer esaten diguten, etorri diren adituak, Kataluniatik, eta baina esaten da, ez da, gazteen artean edo zauela, aktivista gitxi edo aktivismo anitzak, topagunekoak, ikasi dugu ez da, aktivismo anitzak gauzela, eta, indik uste dut, behar beharrezkoa dela, ez da, izkuntz, gutxitu baten bizi berritze prozesuan, ez da, gure bezalako bizi berritze prozesuan, inoz baino gehiago behar dela, ez da. Gizarte globalizatua, digitalizatua, individualitza, badakigu zelako erronkak ditugun. Eta inoiz baina gehiago behar ditugula aktivistak, komunitate sendo bat, gurean suertea daukagu, komunitate sendo bat daukagula, eskutz komunitate sendo bat, eta horri eskerrak ez da nik uste dut direla posible gure hizkuntza politika publikoak ere ez da. Azkenengo gure programetan ikusi da hizkuntz komunitate sendo bat dagoen atzean askoz errazagoa dela guretzako planteamendu batzuk egitea. Aktivismoarena eta alduntzearena guretzako garrantzitsuak dira, aurten eta aste honetan bertan gobernu batzordetik, gobernu batzordean onartu dugu aroa gure hurrengo 10 urteotarako plan estrategikoa, ez da. Hizkuntza politikarako plan estrategikoa da, hurrengo 10 urtean gauzatu behar dana, eta tituluak berak dinoz da, aro barri bati, aldakor bati, aurre egiteko marko estrategikoa, euskararen bizi berritzerako eta euskaldunak aktibatu eta alduntzeko. Gure da bidea, ez dela askoz bere ez gara joango gainarin, ez da. Horrezagaitik guretzako, honen antzeko jardunaldiak behar beharrezkoak dira. Jarraitu behar dugu jendea aktibatzen, jakinda zezaia da, ez da, gaur egun, baina horrelako plan estrategiko hain zabala aurrera eroanalizateko gobernuak bakarrik ezin dugu. Aroa biziberritze plan honen gauzarik nabarmenena edo berritzaiena gobernantza da. Gobernantza nola erongo dugu hau guztia aurrera.
eta ikusten da, eta, esartzen da, aurreikusita dago, koordinazio bat behar dela, ezta? Esarteragile, hizkuntz komunitate sendo, eta erakunde guztien arteko koordinazioa perfektu bat behar dugu, hor irabazi behar diren eremu horiek guztiak irabazi ahal izateko era eraginkor baten. Ikuste dut egingarria dela, baina beharrezkoa dela jende aktibatzea, hizkuntz komunitatea sendotzean, eta alduntze berri bat. Alduntze berri bat. Ematen du gaztentzako eta hain gazteak ez direnentzako euskarana eginda dagoela. Eginda dago, normalizatua dago, egin dezakegu, beraz, eta erlajatzen bagara, desagertu egin dago. Nik uste dut bideak ondo hartuta daudela, ezarrita daudela lehentasunak, eta orain behar dugula elkarren artean, gobernantza hori ondo ezarri, eta erabaki bakoitzak zer, koordinatu. Zer egin dugu bakoitzak, eta danontzako lana dago. Beraz, joaztuen dugun, aktivistak, aldunduak eta komunitate sendoa trinkotu eta aurrera egin. Zorionak berriz, eta gaur zerrik azten dugu. Euskaltzaren topaguneko presidente Andrea, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikako sailburuorde Andrea, topaldiko partaideok egun on guztioi. Hori handia da topaldiaren 22. edizioan zuekaz berton egotea. Hausnarketarako une hau urteroko hitzordua bihurtu da, eta berton indarrak batu eta ideak partekatu leikeguz gure komunitate euskaldunak indartzeko. Lehenengo eta bat, eskerrik beroenak bertaratu zarien guztioi. Zuen parte hartzea erabakigarria da topaldiaren arrakastarako, eta asko posten gaitu hain komunitate konprometitu askotakoa izatea. Gaur, gure nortasuna eta etorkizuna garatzeko funtsezkoak diran gaiak jorratuko duguz, aktivismoak eta komunitateak. Lotuarik aldatzen ari da mundu honetan derrigorrezkoa da gure kultura eta hizkuntza zelan babestu, jagon eta indartu leikeguzan aztertzea. Batetik, aktivismoa ez da bakarrik erreibindikazio ekintzen multzo bat. Gure identitatea jagon eta sustatzeko konpromiso sakona bebada. Gure hizkuntza eta kulturarekiko errespetua lantzeko eta gure komunitateak batuko dabesan zubiak eraikitzeko ahalegin partekatua da. Bestetik, komunitatearen inguruan berbegiteak gure aniztasunaren aberastasuna aitortzera garoaz. Hizkuntzaz ganeran balioak, tradizioak eta helburu partekatuak alkartutako pertsonen sarea gara. Ezinbestekoa da ulertzea, gure komunitateak geografia gaitik, gure kulturaren eta hizkuntzaren seindarilez lotzen gaituen lokarri ikus ezina gaitik definitzan dirala. Testu inguru honetan, euskararen aldeko aktivismoa aldarte baikorraz ospatzen dugu. Holan, Bizkaiko Foru Aldundiak euskaragaz daukan konpromisoa berretzi pura dugu. Izan be, benetan sinisten dugu herritarren era guztietako eragileen eta erakunde publikoen arteko alkarlanean, eta hori transmititu gura guzkizkoa. Bizkaian, gure hizkuntza indartzeko eta zabaltzeko lehen eskerka egiten damen pertsona guztiak aitortzen eta txalotzen duguz. Ahalegin bakotxak, hezkuntzan, komunikabideetan edo eguneroko bizitzan gure nortasuna, euskera eta identitatea auspotzen dabe. Topaldiaren 22. edizio honek aukera emongo duzku gure iraganaz osnartzeko, gure oraina aztertzeko eta gure etorkizuna komunitate euskaldun moduan proiektatzeko. Eskerrik asko, hitzordu baliotsua antolatzea gaitik, eta jarraitu daigun elkarreaz lanean etorkizun sendoa eta bizia ospatzeko. Eskerrik asko. Bueno, egunon, eta eskerrik asko gaia, bertaratu zareten guztioi. Bueno, eskerrik asko noski, ez topaldia posible egiten duten bide lagunak baditugulako, eta hemen bi ordezkari, nire Ondobara sailburu ordea,
eta Izake Amezaga, Euskara zuzendaria Bizkaiko Foru Aldundian, eta noski, baita, gure komunitatea osatzen duzuen, hainbat eragile eta bazkide hoia ere. Oso pozgarria da benetan aretoa beteta ikustea, eta, alako interesa ere piztu izanak, berez urteroko zita dena, baina ikusten dugulako topaguneak antolatzen duen eta proposatzen zita hau ere, beti dela interesgarria eta baliagarria. Ze horregatik, topaldiak 20 topalditik gora antolatu ditugu dagoeneko, beti dira hausnarketa eta ikasteko tarteak, eta hori guretzat ere, gure zereginen artean badago borondate hori, konpartitzekoa, elkarrekin aurrera egiteko borondate hori. Topaldi guztiak dira bereziak, noski guztiak daukatelako beren xedea, beren nortasuna. Baina urtengoa berezia sentitzen dugu topagunetik, batez ere, gure kongresuaren ostean lehenengo topaldia delako, eta momentu edo fase berri baten hasiera moduan, ere, irudikatzen dugulako. Batera jauzi eta kongresuan bideak ederrak izan dira, eta bide hauetako asko zuekin ere konpartitu ditugu orain arte, egiteko modu ezberdinen aldeko apostua egin genuen, bi prozesu hauetan, ahots ezberdina jaso genituelako, hemen aipatu denez, aniztasun hori besarkatu genuelako, ahots asko gure orbitakoa, gure etxekoak egin ziren, baina baita saiatu ginelako, Euskara edo euskalgintzaren mundutik inguruan urrunago zegoen hoiek ere entzuten, beraien bizipenak ere jasotzen, azken finean guztiok elkarrekin batera etorkizunera begira jartzeko. Prozesu hietan noski aktivismo ere hitz egin genuen, euskalgintzaren baitako baina baita bestelakoek ere, norekin eta nola lan egin nahiko genuke, zer aktibatu norekin, ze aktivismo mota sustatu, eta noski norbanakoak emozionatzen jarraitzeko zer egin ere landu genuen. Komunitateaz, komunitate egintzaz ere asko hitz egin genuen, nola ulertzen dugu komunitatea, nola zabaldu, nola eragin gizartean eremu ezberdinetara, eremu gehiagotara ere iristeko, Azken finean, Euskaltzalen topagunean egitekoan komunitatea eta aktivismoa barne-barneko elementuak dira. Ezaugarri eta osagaiak aldi berean. Aintzat hartzen ditugunak ezinbestean egiten dugu gauza guztietan. Aktivistek sortutako mugimendua garelako. Aktivistek osatu eta elikatzen duten mugimendua garelako. Aktivistek osatzen eta elikatzen dugun mugimendua garelako. Amaitzeko eta gaurkoari segira emateko, gaurko topaldian, aipatu bezala, aktivismoa komunitate gaietan sakonduko dugu, ikuspegi eta esperientzia ezberdinak ekartzen saiatu gara, batzuk etxekoak izango dira, geureak, zuekin konpartitzeko, baina, gure ingurukoak eta kanpoko batzuk ere ekarri ditugu, eta noski, arratsalde partean edo, gehiago izango dugu, kafe ostean barkatu, gai hauek elkarrekin landu eta ekarpenak egiteko tarteak ere izango ditugu. Espero dugu zuen gustukoa izatea, baliagarria, iradokitzailea izatea eta aprobetxu. Eskerrik asko.